Bai, gaur egia esateko taldea oso ondo ikusi dut, Batez ere lehengo zatian, lehengo zatia ustez oso kompleto egin degula, denbora osoan iniziatiba ematen, e, aurkarian zelaian jokatzen eta azkenean importante dena, ba aukera garbiak egiten, ez? E, egia da e, gola sartzea falta izan zaigula, momentu batzutan guk hain e, ondo ez dugulako bukatu eta bestetan ba beraien zain oso ondo egon delako. Eta gero ja bigarren zatian nikuztet e, momentu gehienetan kontrola izan dugula partiduana, baina bai egia dela lehengo zati horretan baino aukera gutxiago eduki ditugula, ez? E, kanpora nahiko erresiste ginen, baina gero arean presentzia pixkatu ustet nik izan falta izan zaigula eta hortik etorri da, ba, aukera ba, lehenengo zati baino gutxiago eukitzea, nahiz eta bigarren zati hortan ere pare bat eukitugun garbiak. Si, sí, la verdad es que hoy teníamos un partido exigente, no? ante, un, ante un buen equipo, y La verdad creo que el equipo ha demostrado que, que cree que, que cree en lo que en lo que está haciendo. Eh, para mí eso es lo más importante, ¿no? Que cada jugador haga convencido en lo que tenga que hacer, pero que, que lo haga convencido, que salga al campo a, con toda la intención de decir las cosas y creo que estamos en, en una buena línea. También creo que, que la victoria de la semana pasada que nos pueda dar confianza, porque eh, al final la realidad es que, que cuando ganas, pues que te ayuda a, a seguir creyendo, ¿no? Entonces, eh, le veo al equipo fuerte, eh, veo a cada jugador eh, insistiendo de verdad y creo que, que tenemos todos los ingredientes para, para poder seguir en, en línea ascendente.